Bueno, eta ze, nola, joa, gure bideokipleiak eta hon, nola, ze, bueno, ze, ba, edartu txiduie, ondinoik, ba, normala da modun, ez da, monasti nahiko, eta bidixo nahiko ez dugu ze, jaso. Baina, jenti interesaute dugula esan bida, eta asuntu zelan doien, ba, jakine isen edo goguaz dugu zela. Zalantzaren batzuk baditu uste alere, ez da? Bai, geixen galdetu da bena edo izen da, ba, mutrikuko neskatalde batek adibidez. Ba, ia, no ze, entregau bidan, ia pertsonak bat baino geixa inaldaben, ia zemateko iraupen auki bidaben bideuk, horretxe geixen galdetu izen dizenak, bai. Esan da esan egia, guen, men, esplikatu eta esplikatu. Baina, zalantza guztiak orain txearrituko izkizue saioak berak. Gai, akabo, ba. Ba, no ze entregau bidan, ba, dudei pizeuki, albaitxari entregau bidala. Lehen bai lehen, eh? Hori hori. Alegia. Hori hori. Ondo, aportazio bega hartza. Eskerko kamara inpiztean entzose, esateko obligazio. Zaiak eta hartu. Albaitarinen, ba, bueno, ba. Bai, bai. Albaitarinen, zera. Albaitarinen, zera. Bueno, alegin du bengoa, pixkat euskal derre guztixai gauzak aberatza da, bizta, lexikuta, barra. Bai, bai, bai. Bueno, ba, importanti da, urtarrigin eta otzain, bixalduteko bideo danen artien, bi aukeratuko doguz, eta zuzen nipasoko di horre bisok aprileko finalera. Beraz, albaitarinen bidealtzea garrantzitsua da. Eta ze iraupen izan behar dute bideoklipek saioa? Bo hori bezangotzu, epa. Ba, bitxu, gitxienez izen bideo minutxu bat, bai? Hortik aurrera, gitxienez. Hortik aurrera nahi zuen beste. Nei bozue telenovela bat egin behar egin aldo zuen, baina kontun hartu bio zuena da musikala izen bida bela, eh? Guxe bakarrik. Oida. Nahi bat zuen venezuelako azentuak egin, nahi zuen bezala, eh? Nahi zuen neurrita doinuan, baina minutu bat gutxunez. Minutu bat gutxunez basi, ba, bideu bialtzen, ader mutrikuko neska, zeren zaizaete ba, bildu zaitezte aukeratu abestia, grabatu, eta bidali guri WhatsApp bidez, lehen bai lehen, 6-0-bost, zazpi-zazpi-batzi, bost, lau, 0. Ni pentsa dut, jenti apurtxu bat konturetu deixen, zelako errezadan, hau da nahu eitxi eta bar, ba, kontrako estarrexen egin deko lehenengoko bideoklipe, klipe, kiple, azitan aztie, horretzen making ofa ipiniko dugule. Beitxu izuen. Ia, ia, ia. Beira. Ah, Paulino. Oh! Kioketarik ez da, Paulinoak, peluka jantzi. Hau, izan zanin genuen lehenena, eh? Ze gazte ginen, eh? Blue Red Lines. Piuri itzela. Gure gionistak. Are. Este, Harri Txarroko, Iberu Gamba. Hortxe, Luis Betire Potro Bilutzen. Aitor Gabilondo. Badu Izaberera. Ba, guapo zegoen. Josia Barreiro. Bai. Gunti argi pasatzen dugu. Bai. Ensaio bixat. Hortxe. Nio, plaza hola. Nio, betxu berri. Horre, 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 ezan jarritakoa, eh? Jarritakoa. Ara, jantzite diko, ara, tormenta. Ah, betxin horletan. Kontrako estarrean, kiri alferrak urtarrean, okerra garen eskero, ez gauza honik, espero, ez nagusita. Eskerrak talden bagaren, noa ondo kantatzen den beste batzuk, beste garguikin eskina, zen nina? Posturo, pixat. Posturo, pixat guztan zeguta. Hola, kondo pasate, ez tapagete gori. Ara, hau, etxaketa hori, Gabilondona, behan ala, eh? Behan ala. Mikel Jartza. Jon, benetako motesu hor. Benetako? Buf! Juan Fe, realizadoria. Mikel Ebai, Luis. Ahi, bala. Hau, zartu zi. Bala. Ez hau zeko moduan. Beste arre. Bai, bai, bai. Aiker. Gaina esan jendei, ba, hoxe, holago txotxolo berik egiten da ondo pasatzeula batek. Ondo pasatzeula batek eta animatzeko. Osasun eire basti da, hor parte hartzen. Bai, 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 bai. Haure prepatu ezak ez, grabatu zuen prepazio. Making ofak eta erakutsi guri, politiak izatei eta parre batzu botatzen dut. Hemen, letra, gero, kantatzen azteko, memoriz ez tezu ikasi behar. Harri eta hor txeirak urri. Gu betzat ez tezu ikasten. Dotore, dotore. Osendo. Jarra! Gu ondo pasatze dut eta zuek egon oso. Bo, pasako zenukete, holako xe gauza preparatzen. Eta bialdu nahi, nola preparatzen zuzuen eta gero grabatzen. Bildu talde osoa, bildu kuadraia osoa eta venga. Eta hor talde osoa biltzen ez deu lortu hendik. Baina ia guztik imen deu. Batzu badauzkagu, ieskor samarrak eta... Baina pixkana,
danak azalduko. Oire, danak arrapatuko dira. Seguro. Ni pentsa dutena da, hau ikusitxe gero, bideoklip leitzeko importantina dela lotzagitxe eukitxe. Bai. Hor behintzet, lotzagako kuadria galanta gertukako. Entzun duzue, bidali lotxa aize hartzera, bildu lagunak itzpolitz batzuk asmatu, grabatu, eta bidali guri 605 zazpi bederatzi, 5-4-0 zenbakira. Animo ba, Euskaldunok, animo ba. Ez da lan larri zuentzako, eta zer hori, bagainera ondo paseu kuadrian, ondo pagauteko bierra, apriliko finalin sartzen dizen lau bideokiplek, eite.comen ipiniko duguz, eta zuen botuk, erabakiko dabe, 1.000 euroko sarixe publikoan hasi izango dan. 1.000 euro eleante, bai hoxe. Ikasbide irako, etxerako ozkailu berria osteko, kotxe igurpila galdatzeko, hazindan zorrak kitatzeko, urtebeteako pentsua osteko, 1.000 euro. Eta ez hori bakarrik, haimendik eta apria bitxartein bisalduteko bidixo danen artien, kuriosuena, xelebriena eta originalena. Bai, geure moduen esan daigun hola antak. Horrek eukiko da olako sari eder bat, bai, bere zixen. Boste un eurokoa, boste un eurokoa. No, ba, oike orten agore berri bat eusteko balio, boste un euro, eskiatzak urteko ere, bai. Urte erdiako pentsuer eusteko ere, bai. Hau da nau, eite.comen, edartu txu, esplikaute duk esu edanok, bale? Eta oin, hamen ingurun daugazen honek, gizon edarrok, honek, gizonok. Gizona, gizona, asko ez dauzkazu, gizona, gizona. Bueno, hori, eno, izer zata horri buruz, jentik epentzuko bila benaz. Madri, ez ez eurako ikusi, Hori egizio da, hori egizio da, Olako egizta Madrien ez. Honek, hombre, bakarrak mundun. Honek indaren bideokiple barrixe ikusi behau, bai? Da, hoxe aurkezteko, ba, ia, guzti da gatzuen. Beno, ba, azken bideokipla hemen txe duzue. Xelebre xamar saltzen dire hemen batzuk, bueno, denak xelebre xamar, baina batzuk ikera garri xelebre. Si. Kospolin jantzita eta, behira. Merezido, merezido. Denek horrenak izan nahi. Au! Munduko ere ziena. Hau zer dago zentsuratzeke dago, endigan, ozio. Inorrez bezalakoak. Betik iba bilotun dago egin. Txakonetan txakonena. Denek lezioak ematen dituzte. Izan ez bai uste, mierda para uste! Akiz dezatela kontra kostarrian! Bosta xola zezkigula! Bosta xola zezkigula! Bosta xola zezkigula! Jende espirituala Arinkerien aurkari Jakintzaren apostolu Trascendentziaren aldarean daude Itzaturi gabe, kulturaren jabe Akin dezatela kontrako ez darrian Bosta xola zezkigula Bosta xola zezkigula Bosta xola zezkigula Cinco, five. Homen abukera izatea beti, beste barrek. Cinco, five. Argi gato ella, five. Pero xamarra, videoclipa. Ba, ba, ipioto inalaiz.
Nik bastare, Bai, bai. Akabo, bai.